Bai. Bueno, vaya puntu etanak batu ditu ez, epaimaien beharra be amaitu de, eta epaimaien puntuazioan arabera, puntu gehien pilatu dituen bikotea, eta Euskadiko 34. Trikitilari gazten txapelketako iribazleak, Itxaso Elizagoien Bizente eta Irune Elizagoien Bizente. Lehenengo sari hau emoten Izaskun Sagarna, Sanuriko alkatea etorriko da eta baita Mikel Etxebarria be Bizkaiko Foru Aldundien izenean. Bueno, ba, iribazleak esetu dugu, txapeldunek, bigarren sarie ostera, Julen Alonso Apesetzeak eta Eneritz Aulestia Mutio Zabalek eroan daude. Bigarren sarie, Ruth Martinezek, San Luis Godaleko zinegotziek, emango dotzo. Eta hirugarren sari bete beba dau, hirugarren sari hori Iberdrolan izenean Vitoriano Larrazabalek emongo dau, eta hirugarren premioa Laitz Urdaieta Beloki eta Aiala Etxabe Merinotzako da. Eta beste bikote biok mesedez igoitzu ezagupen mesidu zuelako zuon beharragaitik, zuon ahalegin egitek, txalo zaparra da bat. Bueno, donen bestez, eskerrak emon, onaxe etorri zarien guzti hori zelan ez, eureri lehenengo eta behin, trikitilari eri hemen guraso lagun, zenidetan okizingo zarienok bebai, epai maieri zelan ez, eta honetan, hau antolatuten lagundu doren guzti eri bebai. Eskerrik asko eta urrengo bater arte. Eta amaituteko betiko antzean, iribazleak eurek barriro entzuteko aukere egingo dugu.
emanaz, hasi zean uriko buelta, nola urten agurtzen dugun, berdirako txapelketa, zuekin banatu nahi du, gure kantu berriketa, angurre esateko modu obe. Chapela, el cajón se ganó de él. Mena valió duen, su teco a gozar hasta de mi tartea. ¡Gracias!